Egunon guztioi, Zarauztik, Zarauzko ikurrinari dagokion bigarren jardunaldia gaur jokoan eta emozioz beteriko estropadak ikusteko asmotan etorri gara. Giro ederra dugu, bero-beroa, hondartza giroa eta adituek esan bezala gaur itsasoa bare momentuz atzo olatutxoa bagenuen, gaur ordea gutxixeago eta ea ba nola moldatzen diren. Atzoko egunak utzi dizkigun diferentziak benetan adierazgarriak eta mamitsuak. Emakumeen lehiari dagokionez, 2 segundu besterik ez, errenta oso txikia Ibaikak eta bestetik San Juanek bukatzearekin, legez bukatzearekin puntu bat bilduta, orduntxe izango luke matematikoki liga. Eta gizonezkoetan, Urdaibiek errenta oso polita lortu zuen atzo, 7 Kaikuri, 15 Hondarribiri, gero San Juan, eta ea base gertatzen den gaurko honetan. Beti bezala lehen iritzia eskatuko diogu. Ibon Gaztainazpi gure adituari. Egunon, Ibon? Baita zuri ere, Mikel. Zer diozu ba? Nola ikusten duzu gaurko lehia lehenengoz estropada eremua, itsasoa? Bueno, estropada eremua, baldintzak, atzokoaren oso antzekoak, olatu txikia bai, poparean da aprobetxatzeko modukoa, atzo hainbat eta hainbat treniruek aprobetxatu zuten, eta bi diferentzia, bina bardura egingo nituzke. Batetik atzo ura bera, eta gaur gora da, normalean, diferentzia txikiagoak izaten dira, eta bestetik haizea gaur ego haizea dugu, bigarren eguna, eta ego haizeak badakigu kirolariak askotan, galbandu egiten dituela, moteldu egiten dituela, eta nik olako gunei beldur berezia diet, eta gero bestetik esan, Euskotren Ligan Ibaika egusi genuela, atzonolako estropada egin zuen, San Juanen pekatu galantazia hogan, ea gaur, konpontzeko modua duen, San Juanek erakutsi du, horretarako gauza badela, eta bestetik gizonezkoen banderarako lehia hori, Urdaibaik ondo bideratua da, baina gero Jon Salzamendi entzungo dugu esanez, gaur 8 Castron zer gertatu zen, Hondarribia larun batean finalera sartu ezinik, eta gero nolako aizkol golpea eman zuen, horrela esan badaiteke. Gizonezkoi begira, hemen asko dago jokoan, bai bekaldean, baita ere goikaldean, ea zer dioen Sara Gandarak, egunon Sara, onuntza etorri horretik Getariako kaian izan zara protagonistekin, eta nola aurkitu dituzu orain lanean izango ditugun guzti hauek, aurrera? Egunon, Mikel, Ibon eta ikusentzuleak, urduri nola aurkituko ditut arraunlariak gaurko egunon eta batez ere nesken lehiari dagokionez asko baitago jokoan Liga eta Zarauzko ikurrina Ibaika eta San Juan eta Ibaika nor, baina horrek gehiago uretan eta baita kaian bertan ere bai gaurko egunez ordezkarien armaia honetan urduritasuna eta tentsioa ere sumatzen ditugu, ordezkari eta presidenteen artean, eta Iboni gauza bat esango nioke, kirolariak albandu bakarrik ez, ego haize honek ere gu eta hondartzan dauden ikusentzule guztiak galbandu egiten gaitu eta ia esan gaur bero ikaragarria. Espero da, 30 gradutik gorako temperaturak izango ditugu, ego haizea, itsasoa bare bai, baina arraunean egiteko baldintza beretan gogorrak, eta guk ere hemen egoteko, baldintza benetan gogorrak. Berezeki adi baita ere Castron zer gertatuko den, izan ere bertan, KAE bat ligako estropada jokatuko da orain 12etan hasita, nesken lehia hemen zarautzen hasiko den unean bertan, eta bertan ikusiko dugu ondarroak zenolako estropada egiten duen, Mikel? Ederki bazara, hor duzue, jendetza ederra Zarauzko hondartzan, goizean goiz etorrita, toki hartzera, batipat, itsasgorarekin oso hondartza ezberdina baita Zarauzkoa, itsasberarekin bikaina, itsasgorarekin, ederra baina toki gutxiagoekin. Hor prebizioa, 0-8ko olatuak, momentuz ez da horrelakorik, baina, hori da iragarrita daukaguna, eta Maria gora doa, ordu biak eta 37 minututan izango da itsasgora, eta egoaizea, aipatu duzu, Ibon, egoaizea, eta bero zargori txarra. Txarra batez ere, alako egunetan, gertatzen dira askotan kirolean, flakia jotako kirolariak askotan ikusten ditugu, eta hemen dagoen parekotasunarekin nahikoa da, bakarren bat bera erortzea zera egiteko. Bandera irabazteko 2 egunetako denborak batu eta orduan lortu behar da errenta. Beraz, Ibaikaren errenta gaurkoari begira, 2 segundu eta 32 egunen 14 orio, eta kabo 29 segundora. Eta zelkapenean San Juanek 26 eta 5 garaipen, Ibaikak 23 eta 2 garaipen, Oriok 13 kabok 8. San Juanek legez bukatzearekin da puntu bat bilduta, nahikoa luke liga irabazteko, baina argi dago San Juanaren erronka eta helburua zein den. Gaur liga irabazi nahi dute, Euskotren Ligaren 8. edizioa, sari nagusia 3 urtez jarraian irabazita, dena eraman nahi dute, baina ikurrina ere bai.
Gaztainazpi jauna? Dudarik gabe, hauentzat ez da berdina izango gaur Euskotren Liga irabaztea, ikurrinari gabe, edo ez. San Juan darrek erakutsi dute urte osoan zehar, gauza direla, horrelako egorai buelta emateko, eta nik gehiago esango nuke, eta, bueno, inork esan ez dezan, putzuta erori, eta puztutzen ez garen horietakoa garenik, nik San Juan favoritotzat jotzen dut. Ziabogan asmatu behar, Etxabek berak izana da, arazorik handienak hortxe dituztela eta. Bueno, ea Ibaikaren nola moldatzen den, Ibaikak atzo bigarren luze zoragarria egin baizu. Favorito bai San Juan, beti ere, Ibaikak nola ez. Ordu, ia ontzi bateko errenta. Eta demostratu egin du. 32.000. Demostratu egin du, urte osoan zen. Ea ontziak ari dira, epaileen agindutara kokatzen. Horda, Paul jauna, gaur irteretaz lehorretik arduratuko dena, ontzia kokatu, eta gero itsasoko epailearen esku izango da irte. Hor bai, San Juan, hor bai. Bandera txuria goian da, jaun Andreu. Erne. Guretako epailearen esku irteera. Oraindik ez du bandera gorri altxa, bai, orain! Baloa! Irten dira beraz, lanean ditugu, Euskotren Ligako azken estropada da, gaurkoa, aurtengoari dagokionez, 8. edizioa du Euskotren Ligak, eta momentu San Juanek segundutxo bat lortu du, branka aurretik 20. segundorako Ibon. Bai, eta hori oso esan garutxeo da, eta oso zaila hori egitea, Benetan da zaila hori egitea. Nire Ibaika, normalki ondo ateratzen den, trenerua dela badakigu. Favorituak gogor atera dira, San Juan eta Ibaika aurretik, San Juanen segundo bat errenteriako kuadrilari, Kabo bira, Orio ere bira. Eta hemen Kabokoen kuadrilla, eta Beni Silbak patroia eta espaldako arraunlariak aldatu ditu Ibon. Bai jauna, Alasne Sánchez baborrean eta Laura Triñanez estriborrean lanerako dira, espaldan ikusi ditugu eta patroia aldaketa. Gaur Natalia Tubio jatzeko txopan. San Juan aurretik segundutxo bat Ibaikari, eta 3 orain Galiziarrak eta Oriotarrak. Laura ere, orain denbora galtzen ari dira, eta Ibaika eusten San Juanen atzetik lehia ikusgarria espero genuen, eta badirudi hortik joko duela. Ibaikari dagokionez Cortez entrenatzaileak ez du aldaketarik egin, atzoko taldearekin ari da, Aiala Uribe Larrea hor duzue patroilanetan. Leire Antia eta Amaia Gezala erritmoa markatu zankeko lanetan. Biak atera dira ondo, Mikel? Begira Orio eta Kabo dagoeneko. Hauek azkar atzeratu dira. Eta branka aurretik hortxe dute Arrosek, hemen da San Juan, eta San Juanen Nerea Perez patroilanetan, ez du aldatu, atzoko egunetik gaurkora, baina bi arraunlari bai aldatu ditu Etxabek Ibon. Bai, eta biak estriborrean, batetik Garazi Martin, espaldan dugu, eta bestetik Laura Josifek. Eta egin duena da, Oiana Zere hijo, karri du, espaldatik kontrankera. Tartea hortxe da, segundutxo bat, Kabo 8 erori da, Atzo San Juanek. Estropada azidenetik 2 minutu eta 20 segundu, eta gaurko baldintzekin gainera. Seguru aurreko bi indartsuak asko ari direla ez dutzen. Eta hemen Xanti Zabaletaren taldea, hori jo, txiki ontziarekin, eta hori dagokionez, beste aldaketa pare bat, Ibon. Hori da, bat baborrean, Eider Zubeltzu, espaldan da, lanean eta bestetik estriborrankeko aldatu du. Aizea Zinkunegi, gaur lanean da, eta Itziar Rolasagazti, espaldara estriborrera, bidali du Xanti Zabaletak. 2 segundo, hor dabil GPS-a dantzan, bat bi, San Juan eta Ibaikaren artean. Eta, bai, Ibon. Bai, nion atzo honetan hasi zela San Juan, tartea zabaltzen. Hor nola baite itxaso zabalean da, estropada osoa, baina pixkator barrenera zartuta. Ea ba, 2 segundo, eta Aiala Uribe Larrearen hitzak gaur estropada garrantzitsu honen ataria.
Bueno, nik uste atxoko moduan aterako garela, ez? Nik uste estropada bakoitza zerotik hasi behar dela, eta egia da 2 segundoko errenta izanik errezago izango dugula, baina hala ere, ekigu arrosakoek ere gogor joko dutela. Nik uste betiko moduan, ez? Irteera ona egitea, guatxo ez genuen irteera onik egin, eta nik uste lehenengo luzean hori nabaritu egin zela. Baina gero Seabogan hori segundu batzuk erreskuratu genituen eta gero bueltakoan disfrutatu baino ez genuen egin, así que ongi. Bai, oso polita izango litzateke klubarentzat eta guretzat ere. Nik uste aukera paregabea dugula eta errenteriara eramaten dugun. Errenteriara eraman nahi Zarauzko Ikurrina eta hor dago Baburruka. Atzoko errenta babestu nahian Ibaika eta San Juan hori lehen bailen orekatu nahian. Hor dago bien arteko burruka. Traineru bat ere, honetan San Juanen alde. Hori jo 8-9, Kabo 12. Abiadura ia bere handoa espiontzi hauen. Gaur ere, ea Ziabogetan zer ikusten dugun, Luze San Juan hori bezala arraunean, eta nola bukatzen duten, Momentu garrantzitsua berehala dator Ibon. Danak dira garrantzitsuak, baina erne Emakumeen orain. lehiatan, ari gara ikusten gizonezkoetan baino, Ziabogetan eta arazo gehiago esaten dituzela, eta estropadak gehiago erabakitzen direla. Ahí va Ziaboga, equipo. La bandera es nuestra, Sigue esto. Gloria, 3 segundo. Hauxe une ona San Juanek. Irati Larrañaga prest. Aiala ere bai, Irainez. Gaur ez da pasa San Juan. 5:27. 5:30 Ibaikak. Une honetan eunenekotan egongo litzateke Zarauzko Ikurrina. San Juan ongi atera da gaur, Hori jo 10era, 5:28, Kabos 5:43. Ea ba orain, atzo Ibaikak poparian asmatu zuen. Lan bikaina egin zuen. Eta San Juanek brankaz orekatu du lehia hori, baina orain asmatu egin behar da. Ea orain popanean zer gertatzen den. Aurten ezakit, bideo finishik estrenatu dugun. Gaur bada ez ere. Prestatu izatela. Bai. San Miguel Ligan eta Euskotren Ligan teknologia hori aspaldidanik dago. Hemen prest. Denbora guztiak zorrosten dira gainera gero, eunenekotan eta puntuak dantzan izaten ditugu eta alde hortatik ez dago aitzakiari. 2-3 segundu momentuz dena beharko da erabakitzeko Ikurrina noruz doan. Okerra hondirik espada, garbi dago San Juanek liga poltsikoan duela, baina Zarauzko Ikurrina noruntz hori jo 11-ara, Kabo 18 da. San Juan ere sarri Jose. Habek ez zait iruditzen gaur, txampari eta itxarango diotenik. Erritmoak eta altxatzeko. Oso oreka handia dago, arraun elkarte hauen artean. 2-3 segundu handabe. Diferentzia gogoratu Ibaikak atzo San Juani, 2:32. 2 segundo eta 32 eune. San Juan olatu den bat edo beste hartu Orain izango da. Bai. Momentu Oraintxe, gogorra Ibaikako entzat, psikologikoki ere ikustea aurkaria hor olatutxo hartu eta joan egin dela. Orain dator azkarra Hau izango litzateke Ziabogako sailkapena Ikurrinari begira. Atzoko denbora gehi gaurkoa batuta, 76 eunen San Juanen alde. Orain ordea diferentzia gora joan da, eta gora joan da azken 50 metrota. Hori azken minutu erdian, dagoeneko ia 38 paladan San Juan. Ia Ibaikak orain, nola erantzuten dion hori. Oso aldeko jarri zaio eta San Juani. Bain burua hotz behar dute, Ibaikakoen. Ze burruka, ze esfortzua. Hemen ditugu errenteriarrak lanean dena emate. Salta, equipo, como si fuesen múltiplas. 38 palat erdian. Jo beharra daukete, Acaba 700 a metra. Iru. Olatu edo zerbait, behar dute.
Bitraineru dira, asko da, estropada garai hontan, bitraineru askotxo San Juaneken alde du. Liga irabazi, eta nola irabazi nahi dute, irabazi ikurriña etxera eraman da baita ere. Errogei paladan, dagoeneko, San Juan, erritmo baxuagotan ibiltzen da, gaur erritmoek ere gora. Diferentzia gora doa, Ibol, bai, bueno. Habe, gairian dato zenez. Hori jo, 19 eta kabo 28, Urrutitxo, atzo kaboko 29 galdu zituen, Oriok 14. Non geratu diren, Augustuko estropadetan eta Uztalian bazirudien, Orio, bueno, gertuago, ibil zitekeela, 20 segundo galdu. Lehen luzearen erdirako, estropada laurdenakin aurretik, ja atzean geratu dira. Bai jauna. San Juanek Ibaikari 7. Diferentzia gaur handia da, gaur San Juan Branka sondo, atzo ere bai, Ziaboga hobeto eta Poparian ere hobeto. Bai. Eta ia 29 palate erdian, begira nola bukatu sari diren, bate presari gabe, estropa eremuaren erdi aldera, zerbait estriborrera torri da gehiegi gabe, Orio bai nabarmen. 3 segundokoa zen, diferentzia lehen luzearen amaieran, orain 7 joan da tarte hori. Eta hau berri sufrituz, hauek nahita ezin, begira moztuta dagoeneko, erranketa moztuta dagoeneko. Erritmoan gora baina moztuta. Erio batean, aldan bezala, zerbait egin behar dugu. Venga, bizituta eman. Baina, eta askotan, kalterako, horretik ontzia ez da azkarrago joaten, baina ulergarria da, kirolariaren jarrera hori. Bai, egin beharrekoa gainera, egin beharrekoa gainera. Handa hori jo, 3. atzetik, Kabo 4. eta erne, San Juan hortxe da eta San Juan azken 80 metrotan. Eta olatu gainea. 3 traineruko errentarekin. Eta olatu gainea. Zorionak batelerei. Zarauzko ikurriña eta liga dena eramango dute. Pasai Donibanera. Bai! 10 eta 51 San Juanek. Ia 3 traineru. Azken 3 minututan, Ibaika 10era, 3 trainerutik gora. 10 gehiago, 10 eta 52 Ibaikaren denbora. Bigarren kaletik Orio. Bai, Orio orain. Oriotaren denbora 11:03, 22 segunduko atzerapenarekin. Eta hemen da orain Kabo da Cruz. Bai, Kabo. 26 segunduko atzerapena, 11 eta 18 Kabokoen denbora. Eta oso estropada politiko dugu. Erakustaldi handia eman dute gaur San Juandarren. Hor dira txamponaren bi aurpegiak. Etxipena, Ibaikakoen traineruan eta post ikaragarria. San Juandarren artea. Ba ez dakit nik Irati Salazarre egiteko aukerarik izango duen malko betean bai dago. Zorionak. Eskerrik asko. Beno, etzan gauza bera bukatzea, liga eskuratuta bai, baina ikurriña eskuratuta ez, eta azkenean biak lortu dituzu. Hau falta esan. Gaurko honetan zer nabarmenduko zenuke? Burua importantia da, atzo ez genuen eukia azkeneko momentuan, baina gaur egin dugu, egin behar genuna, eta oso posik. Lehen biziko luzea esan beharra dago, bai oso parekatuta joan dela, Ziabogan ere segundu bateko aldea zegoentzako, eta gero bigarren luzean hautsi gauzuela estropada, Bai, gaur gogoa askokin zetozten, eta gaur demostratu da azkenian, zergean, eta ondo. Izan ere Irati atzo nola somatu zenituen neskak? Atzo bukatutakon, 2 segundu batzetik, nola ikusi zenituen neskak? Animatxu zeuden, gaur beste aukera bat genuen eta azkenean aprobetxatu dugu eta ondo, gustora, kontentu. Liga, elkarren segidako 3. koroa zeuentzako, ez dakit, konta jazu? Lehenengo ekipua eta oso zoriontxu. Hau, nola ospatuko duzue? Pasai Donibanen, konta jazu? Ba ez dakit, txoratzen nengo dira herrikoak, txoratzen. Inbidia pixka sentitza duzu, zuk aurten tozatik kanpo zaudela? Bai, pixka bat bai, baina hemen ere ondo nago eta poste naiz, asko. Irati, zorionak, gozatu. Bai, eskerrik asko. Eta segi Gipuzkoako ligan, Bai, eskerrik asko. Arte.
Zein irudi polita, unkituta, arraunlaria lehorrean orain horrezkari lanetan, eta etxabe bera ere hor posik laguntzaileekin emakumeei zorionak ematen. Eta gainera, oraintxe bideo finishak errepasatuta gero denborak, beste kronometro horrek, gaur egindako 10, 41, 62 horrek, beste postasun bat emango die, izan ere, estropada eremu berri honetan, Zarautzen, atzo, marka berria jarri zuen Ibaikak, 10 eta 42, eta gaur hori ere hobetu egindu San Juanek 10 eta 41, eta 72 eunen. Egun, borobila, San Juan darrentza. Ezin borobilago, iratik berak esan du burua, dena ondo egin dute, ondo atera, Brankaz ondo, ziaboga ona, eta gero, 7. minutuan, orduntxe puskatu dute estropada, eta San Juanek atzoko marka, ia 3 segunduan, hobetu du, eta Ibaikak, pentsa, atzo baino 9 segundu, kaskarragoko marka egin du, eta hortik ulertzen da gaurko emaitza. Batek gora egin du, eta besteak kronoari dagokionez, pixka bat behera, eta San Juanek Ibaikari bita 32 errekuperatu behar zizkion, 10 errekuperatu dizkio, hori 21-era, kabo 26-ra, eta 2 egunetako denbora kontuan hartuta, guztira, ia 8, 7 eta 82 San Juanek Ibaikari, Zarausko ikurrina, haientzat bera, Zarausko 8. ikurrina, hori jo 3. eta kabo 4. Aurrera zara. Xabier Etxegoien, egunon, saiatu zarete. Bai, azken une arte neska saiatu dira, burrukatu beharra zegoen, distantzia txikia zen atzo esan genuen bezala, eta San Juan darrei zorion du. Bai ikurrina eta bai liga irabazteagatik, 2 aldiz zorion du. Atzo 2 segundoko errentarekin joan zineten etxera, ni suposatzen dut oso motivatuta. Gaur ere aiala entzun dugu eta gogotsu zen, gaur garaipen askuratzeko, baina azkenean San Juanek erakutsi du, ezta? Zenbateainoko... Bai, urte guztian ikusten ari gara bitalde ezen maila duten, San Juan darrako oso indartsu daude, 3. urtez irabazi dute jarraian horre zerbait esan nahi du. Eta gure neska oso umore etorri dira beti bezala, lasai, konzentratuta, eta umore honekin, eta bakitoen ere umore hona eukiko dutela beti bezala. Xabier, bukatu egin da Euskotren Liga, zenolako balantza egiten du Ibaikak? Oso ona. 2 estropa irabazitugu 8-tatikan, Bilboko estropa ere gutxigatikan joan zitzaigun, burrukan ibili dira gunero, eta gero aparte ere, Gipuzkoako Liga hor dakagu, bihar berriro ere hemen gaude, San Juan dikan puntu batera gaude, eta burrukatuko du Gipuzkoako Liga eta Kontxa geratzen dena. Ikusiko dugu elkar, Kontxan eta, zorionak. Eskerrik asko. Hor da beraz Ibaikakoen erronka, eta ez ahaztu bihar ere hemen izango direla bai Gipuzkoako Ligan beste burruka handia bai dute. Hor puntu bakarra San Juanen alde 75, orain arteko 9 estropada puntua garritan, Ibaikak 74, 5 garaipen San Juanek eta Ibaikak 4. Gero Orio eta Donostia Arraun lagunak dira, baina gaur Euskotren Ligaren azken jardunaldia, gainera, txapeldunak urreko denboraldirako badu txartela. Horrek ere balio du, negua lasaiago pasatzeko. Egun ezin borobilagoa beraz, San Juan darrentzat, eta gauza bat nabarmenduko nuke, Mikel. Gaur, atzoko 10 minutuak aintzat hartu, eta gaur lehenbiziko 7 hartuta, azkeneko 3 minututan, ordun erabaki duela San Juanen aldeko, aldera ordun erori dela. Atzo berdintasuna nagusi, eta gaur ere bai, bigarren luzearen, ia erdiralde arte, orduan hasi da, San Juan estropada puskatzen, eta behin maila honetan, ikusten da, estropada erabakitzen dena, normalen atzetik dena, erori egiten da, eta bestea aitean joaten da. Arraunlari danak, badoaz, banaka, arduradunen ontzira, eta dantzan eta posik, elastikoarekin. Euskotren Liga irabazi dute, 2014 lehenengoz, 2015 bigarrengoz, aurten 3. jarraian, beraz, historiarako garaipena dute. Zumaiak 2 aldiz irabazi du Euskotren Liga, 2012 eta 2013an, aurrez klub bezala Getaria Tolosak ere bai 2011 urtean, eta selekzio mailan lehenengoa Galiziak irabazi zuen 2009an eta hurrengo urtean 2010an Gipuzkoak. Eta begira nola ari diren ospatzen. Hau momentu zoragarria da. Dirua beti diru, baina ez da diruarekin erosten, Ibon. Ez da gutxiagorik ere, Hau ez dago patzerik, aberetxe izan da ere, hau ez dago erosterik. Orain kirolari hauek bizitzen ari direna, eguraldia ere lagun, ospatzeko.
Honek ematen duen bizipoza eta indarra eta urrengo entrenamentu saioak egiteko eta bihar berriro Gipuzkoako ligaren bila aritzeko eta hori da, kontxari erregairik ez du behar ontzion nahi, gauze da erregairik onena. Hau onena, edo urrengo urterako talde osatzeko ere, honek jende animatu egiten du, bai. Udan dagoena urrengo urtean, segitzeko eta bat, ene. Esalda irauliko, txalupa hori. Aupa batelerak, sorionak San Juan Darrei, hau erakustaldia. Eta ze momentu ederrak. Hori bai, demoraldia ez dago bukatuta. Hemen oraindik lan asko falta da. Orain Zarauzko Ikurriña. Hortxe da, Nerea Perez. Ikurriña dotore hau astintzen. Aurten ere makina motza jarri diote. Hori ere ez dakit propio egiten dutena ez, karga hartzen du gaina, Bai. Danak, banaka, gozatzen eta Ikurriña astintzen. Momentu paregabea, garaipen izugarria. Hemendik aurrera beste helburu batzuk, jakina, Gipuzkoako liga hor da, eta bere eman behar zaio Gipuzkoako federazioari eta Gipuzkoako klubei hori guztia martxan jarri eta mantentzen ari direlako. Eta hor da Eusko Trenen sari dotorea eta haientzat izango da gainera 3 urtez jarraian irabazi dutelako. Benetan usta bikaina San Juango Arraun Elkarteak hemen emakumeen mailan lorturikoa, eta itzu hori hor geratuko da historiarako. Bai, jauna, eta esan behar nuen Mikel, aurretik Getaria Tolosak eta gero Zumaiak bezala, edo nahi bada Kontxan Galiziako treneru handiak bezala bozaldik jasunak, San Juan Darrak aro bat, ari direla, garai bat, markatzen ari direla, 3 urtetakoa bai, gutxienez, ligari dagokionez. Zaleak ere etorri dira, Pasai aldetik noski neskak animatzera eta jende asko da ondartzan, baina Getaria eta Zarautz arteko errepide bazterrean beti bezala jendetza polita. Jende asko. Estropada propio ikustera etorritakoa, bertati bertara. Poza ematen du, esango nuke, aurtengo ligako jendetsuena izan daiteke gaurko. Beste asko telebistatik, arranpara joan, giroa ikusi, eta gero taberna. Ta zinez eskertzen dugu hori. Lagun asko ditut, komentatzen didatenak hau. Jaten gara kai aldera, buelta ematen dugu, giroa ikusten dugu, eta gero telebistaz ikusten dugu emanaldia. Hoientzat gure eskerrik onena. Garai batean, Mutikozkorretan, guraso egin eta bar, hemen Santa Barbara mendira, Katalejoak irratiak eta denak hartuta, telebistarik ez, nola aldatu den, Nik gurasoekin Donostiara joaten nintzen, Zarauztik hori jora, eta gero oinez. Oinez, igeldotia barrena. Ikustera edo estropada imaginatzera. Zeren garai hartan irratia lagun. Ikustea bai, irratia bai, baina irratikoek ere altzuten moduan egiten zuten emanaldia. Literatura galantarekin. Zorionez gaur teknologia lagun, beste erabatera jarraitzen ditugu estropadak eta oso pozik. Gu Euskal Telebistaren bidezuei emanaldiak egiten gozatzen ari gara eta egia esan nahi genuke ikuskizun hau gore mailara ekartzea. Traineru estropadak, gure erakusle eder bat eta udan beste itxura ematen diona gure kirolari. Bueno, orain, San Juan Darrak ontzira, etorriko dira, eta arraunak goian dituztela, ikusi nahi ditugu, emakumeen emanaldia amaitutzat eman aurretik, eta bien bitartean gizonak, errespetu osoz, tokatzen den bezala, berotze lanak egiten eta prestatzen, gaur gizonezkoentzat oso mamitsuak izango diren txanda jokatuko baitira hemen Zarauzko uretan, Ibon. Hori da, 3 atzore izan genuen, 3 badela, gutxienez pizgarriren bat, bakoitzak, 12 trainerutako bakoitzak bere helburu propioak ditu, lehenbizikoan, Portu eta Zumaiaren artekoa, gero, bigarrenean, 4. posturako sailkapen nagusiko borroka hori martxan da, eta nola ez, banderari eta ligari begirako borroka hori, zabali dago. Hori ere eskertzen dugu lehenbiziko jardunaldian, ez erabakitzea, bandera, garai batean estropadazko jokatzen ziren, 2 jardunaldietara, eta zabalik geratzea.
Ikurriñak badu jabea emakumen lehiari dagokionez, eta Euskotren Ligak ere bai. 3. urtez jarraian San Juan darrentzat garaipena, eta orain Ikurriña sartu dute traineruan, eta orain arraunlari danak banaka itzuliko dira, haien tostara, eta arraunak altxatuko dituzte, usadio zaharrak agintzen duen bezala Ibon. Hala da, zer den kirola, Kanpoko ziabogan gauzak zeinen ez du ziren, 5 minutuan, balantza alde batera erabaki, eta abek, pozez zoratzen, eta errenteriarrak berriz, isilik, antxea jongo dira, eskutuan, isilik, Hau da, kirola. Kirola, galtzailearen beste zera hori. Bueno, bihar izango dute errebantxarako aukera. Hemen bertan zarautzen, K-ligako estropada aurrez, Gipuzkoako ligakoa ere bai, eguerdian. 3 egunez jarraian estropada hemen zarautze festetan, eta horrek hemen betidanik izan du indar berezia. Eta oraintxe ari dira bai, Juan Mari Etxabe prestatutako emakume dena barura. Gogoan dut, K-ligako estropada, ondarroan eman genuenean, Juan Mari Etxaberekin hankaian bi hitz, eta zer Juan Mari? Gaur zer, honenekin aldaketa batzuk edo, eta ire herriko Ikurriña hori irabaztea, helburu handia diagu. Hor nondan, medikoa esan zuzun. Hor da bera. Garai batean, hau, bihar komunarekin jokatuko zen. Begira biak ere. Beraientzat ere izugarrizko posa baita hau, eta begira, nolako jendea, nolako entrenatzaile eta laguntzaileak, goren mailan garaipen ikaragarria lortutakoak, eta hala ere orain, emakumeen arraunketari bultzada ematen, irakasle lana egiten. Etxaberentzat, berarentzat, bentsa, aurrena arraunlari moduan, gero entrenatzaile moduan, nolako palmaresa osatu zuen, hau ere hortan, ari da palmaresa eder hortan, zama gehiago zartan. Eta Irati Salazar nehar malkotan ikusten dut oraindik hor presidentea eta diretiboak aldamenean ditula, danak ukituta, momentu zoragarri honetaz gozatzen, hortxe, begira, ze irudi polita. Atzo, eramango zuten, ez usteko handi zamarra eta gaur gauean, kirolari horien gauak eta ikeragarri luzeak egiten dira, Batetik, bezperako estropada, bueltaka, hortxe kafeteran, eta gero zer retorriko den, eta ikusten ari garena da, lerketa, emozio guzti horien, lerketa bat. Ea baneskak, arraunak ora, eta berehala gizonezkoen estropada izango da jokoan, ikusten dugunez itxasontzian ere etorri dira, batelerak animatzera eta bultzatzera, eta garaipen ederra, bai horixe, azkenean 30 puntu eta 6 garaipen San Juanek aurtengo Euskotren Ligan, Ibaikak 26 puntu eta 2 garaipen eder, hori jok 15 puntu, eta Cabo da Cruzek 9. Arraunlari danak traineruan, gaur jokatu zutenak ere bai. Danak, taldearen garaipena da. Ea orain, Ikurriña libratzeko moduan diren eta arraunak goian dituztela. Esango diegu, agur gaurkoz. Berehala gizonezkoak izango ditugu lanean. Gizonezkoentzat 39. Ikurriña izango da jokoan hemen Zarautze. Dan antolatzen, patroia, beste patroiari inderri, zuk saria hartu, beste arraunak atera eta prestatu, ekarri hona Ikurriña. Hor, fibrazko traineruaren beste abantaila, garai batean egurrarekin dabar, hainbeste esartu ezin, sufritu egiten zuela eta kuadernak eta sufritu egin zutela, orain fibrarekin, dana onurak, denak edo asko behintzat. Zari, motore eta ederra hartu, eta arraunak altzatuko dituzte orain. Ea ba, kontuz balantzekin. Firabiarik egin gabe bilia itzezela bintzat. Dena batera arrauna gora, bai. Irunak atauzetan jarri. Hori da, zorionak San Juan, aupa batelerak. Eta irudi bikaino honekin Jaun Andreok iragarkietara goaz.
berehala San Miguel Ligako estropada ederra hemen zarautzen.